kamiseta bat topatu dugu, tani harrituta seko. Nirea ez da eta zurea, nagoren zalantzaz lepo. Segurudan jantzi zenula eta zeundela ederto, Madrilaldean espainolekin zeo zer ongi lortzeko. Kamiseta bat topatu dugu, eta sortu da zirrara. Igual zurea izan daiteke, ta ematen dit ikara. Nik froga bat dut begira zazu, saioa etiketara. Hor XL ikus dezaket, nitzat handiegia da. Zaila ez da izanen gaurko honetan, gure eztabaidaren funtsa. Zure kajonan zegoen peio, zurea da gezur hutsa. Gaurko negian nik nahiko nuke, gure begi aurrera bultza, naiz kamiseta jantzizu faltan duzu kasillan gorputza. Saioa arren serioa da, ez zaidazu egin burla. Nik horrelako kamisetarik ez dut eduki sekula. Ta asmatu duzu oraintxe bertan sekulako pelikula. Ziur lotxatu eta kajoian zuk ipini didazula. Espainiako kamisetatan orain zaude hain kritiko. Txorrada bat da peio gaurkoa eta lasaitu mutiko. Gaia bengoaz utzi dezagun, ta ez zalantzekin ito. Basuran utzi dezagun eta gaurko eztabaidak ito. Basurarena ere pentsatu dut nik saioa tarteko, baina itxusi ikusten dut hau satzetara botatzeko. Beste ideia bat daukat eta izan daiteke hobeto. Anela bakar jantzi dezake eskotea estaltzeko.